Aitor naz, 3 urte pasatxoko alaba daukat, Anari. Neska lagunak Oiana dauka izena. Oiana eta biok txikitatik ikastolan ikasotako ikaslea gara. Eta gaur egun Ondarruko herrian bizi garenez, eta gure alaba ere bai ikastolan eskolaratua daukagunez, gure ama hizkuntza eta gure bizitza hizkuntzak euskara da. Kontaktu gutxi daukagu gaur egun erdararekin eta hortan ibiltzen gara normalean. Gu arrazoi ezberdinengaitik euskara hutsean egiten dugu dana. Arrazoi ezberdin horiek dira alde batetik herri oso euskaldunean bizi garela, Ondarrun, non zorionez kenduta oso egoera jakin batzuetan ahalbidetuta dago euskaraz hitz egitea, dendetan, zein administrazioan, zer esan ikastola ingurunean, tabernetan, haizeak dituen eskaintza ezberdinetan euskaraz hitz egiten da. Eta ondorioz gure alaba oso txikerra denez oraindik 3 urtetakoa, oraindik euskara hutsean egiten du. Esango neuke iaz duela alabak aukerarik erdera hitz egiteko. Ondarrun bizitzeak hizkuntzari dagokionez onura asko dakartzkigu, batez ere euskara maite eta bizi nahi dugun pertsona hori ez. Gure alabari dagokionez ikusten dugu, edo nik behintzat ikusten dut, gaur egun euskaraz bakarrik dakiela hitz egiten. Esatearren 2-3 hitz jakin alditu erderaz, hola ez dakit jakingo dauen eta ezer gutxi, numeroren bat. Orduan kezka baino ikusten duzu hilabeteak eta urteak aurrera doazela, Anarik ja bada euska 3 urte pasatxo, eta erdera euskaraz oso ondo hitz egiten duen modura, edo oso ondo edo trebatzen doan modura, erderaz ez daki ezer. Hori kezkagarria da ez, Euskal Herri honetan tamalez seguruenik jarraituko dugu erderaren imperio horretan bizitzen, batez ere hiriburuetara hurbiltzen garenean edo zonaldez horren euskaldunetara. Baina bai konturatzen zara, bere aitona, amona edo beste familikoek edo lagunek ez dakitenean euskaraz, haiekin ez dakala behintzat ahos komunikatzerik. Etorkizunean suposatzen dut bai nire etxean euskara ondo hitz egiten dugun, baina behintzat komunikatzeko gaitasuna badaukagu, eta erdaraz berdin, bai idatzi zein orduan alde batetik ikastolan badakigulako ez bakarrik gaztelanian, baizik eta bai inglesan euskararekin batera trebatuko dituztela, ez da kezka, baina bai da behintzat behin-behineko egoera baten kezka, ez? Ikusten dozula, nire aita hor hurbiltzen da bere maitasun guztiarekin, baina erdalistuna da, eta ahozko komunikazioan trabak dituzte, ez? Ez da erretxazo bat bez, baina zer egiten zaio Anariri komodoago, erosoago, euskaraz berba egitea, eta orduan norekin hitz egingo da, norekin berba egingo da, euskalduno garenokin. Eta etorkizunean lanari dagokion ez da guzti hori esan bezala ez kezkarik ikusten. Baina bai da epe, motz, labur edo koiuntura testuinguru honetako kezka edo. Gero eta gehiago gaitasun handiagoa daukanez komunikatzeko harinaz ahozko komunikazioaz, eta bere adimena handitzen doan enean bebai, gaitasun gehiago dauka, gauzak zuzenean galdetzeko, eta noski bera konturatzen denean egoera batean dagoela non berak ez dituen gure erregistroak ulertzen, logikoa denez galdera zuzena egiten dizu. Aitatxo edo amatxo, zer esan duzu edo zer esan du ez dakit nork? Batzutan gertatu zaigu bai telebistarekin, naiz eta ni telebista zalea ez nazen, Oianari gehiago gustatzen zaio telebista ikustea. Danarik berez ez dau telebista larregirik ikusten, espaldin bada guk erabilitako edo guk erabakitako gauzak. Ondorioz galdetzen du, bere jarrera izaten da galdetzea, baina beste aparteko jarrerarik ez dauka horren inguruan. Normalean bere jarraitzen du berean, gehien komunikatzen den pertsona gu garenez,
euskaraz hitz egiten du.